Kaixo, ni Jon Nas, itxuratik at programako aurkezle. Txikitan, arraro deitzen ziaten. Eta zergatik? Ba, futbolan ez nuelako jokatzen, eta patioan bakarrik nengoelako. Guzti hau, niri beste gauza batzu gustatzen zitzaizki alako. Adibidez, zirkuko ekintzak, eta honen barruan, slackline. Hontan, ni bezala, bastertuak sentitu izan diren pertsonak ezagutuko ditu. Oso komplikatua da. Osa, hau da, prozesu bat, orduan, ezin den nire burua definitu. Nik ez da ulertzen, Mapes, jendeek ez da ulertzen ez gure bizi modue, bizitzeko era. Arbolera kati hau nintzen, eta santzen, bueno, hau ez hori ezen mozten. Ni enea naiz, 26 urte ditut, eta kaleko musikaria naiz. Ez dakit bildurran gartietan, ikuste eta altu gadolea guen dikan, daka beste perspektiba gogorra gua. Zer da hardcorea? Niretzate bizitza estilo bat da, filosofia bat, eta bueno, barruen deketezan demonizuek eta barruen beti dekogun arra atatzeko kanal bat edo bide bat dabe bai. Behin goatzen ez, viaje batea junitzala Holanda, eta han kalian ikusi nula mutil bat jotzen eta atentzio da dituzian. Bai, nik nire ingurun ikusten nun jendeak kalian jotzezula, baina mutil horrekin nintzaiteko aukera aukinun eta ordu arte ez nintzen jabetu, ez? Musika ez zala bakarrikan estenari onduten jotzeko. Zerbait, nahi dezule eraman zuretzako bizi guztian. Zuretzako hori da, tatuaje esan nahi da. Nik egun baten esan nahi, honekin apurtzera noia, ikasketaz gizarte zitzaienaz, eta konturatu nintzen, ba, bueno, ba, ia horrekin apurtu bine bala, eta benetan asetzen zoztan gauza bat ideikatzi, ez? Horda, nire gura zuntzatzen, hau jolasean dago, kalera izteten da, eta nik esaten nien, margotzea noa, gaue, banekilako ilegalitate bat zala, baina guain ikan ilegalitate hori etzegoen oso argi. Jendeak uste du kaleko norbait zehala, eta aurre iritzi asko daude. Karo, nire kasun gaitzare bai emakume izateko aurre iritzia, eta zeite uneska honek kalen jotzen. Eta gizetan ennaben egin zuzenien igual diferentzizetako sozietatetik, ero gizartetik. Zartu pasabot, margina haute sentitu naz, behartu hostie ize daten, drogetan be bai. Gaitzestu itxeot, bakotxa beteko bere bidie, hau norbanakuek egiten daben gauza bada. Nei, ertzaina detenitu ziten, kontua da, beraik ikusi zutela, zehola mamarratxo bat hor, eta zan nire izena, koiti izena. Eta zer da hau, eta hoi nire izena. Baina nola, zuzure izena margotzen aizinean. Hordan, ez zuen ulertze, eta hau zer da, eta hau grafitia da. Beste pertsonek, zer pentsatzen dute zurekikoan? Arraro alzara, arraro sentitzen dira zu ikusterakoan, edo... Hasiera baten igual bai, ez? Keskatzen zoztan, jende asko handi pasau eta bitxu, hau, eta besti, eta herri txiki izetan bebak, herri txiki inferno handi, eta jendiek berba asko egiten dau. Ez da ulertzen ez, entzuten dugu musikie, zaratie da, ez da ulertzen ez gure janskerie, ez tatuaiak erutie, hori da pilleti, hori da makarrada bat, baina bai da, gero bai da olako establezimenduetan ardue hartzi, bai, hori ondo ikusik eda. Nala gutxire bai, atxon bat harrapatu ziten kalean, ditu ziten, ba, hoi, nahizela parte del diablo, del infierno, de... Guzti honekin influentziatu nahi dezu datorren generazio barri hau? Bueno, hori norbanakoen barruan da, baina niri bai guztoko jaten influenziatzie. Nik talde baten jotetan dugu bai, kontzertu kantatzen duguz, eta bai, guztoko jaten egizalten osasuntzuago baten bizitzea, eta zeho zerre inbaneik nahiz eta gutxi zen horren alde, nik pozik egon gora. Nik ustot ez jakintasun hori gainditzeko badala modu egoki bat, eta ia jendia animatzen den, ez? Jendia animatzen den, iritik eta bere konforzon aldetik urtetan, eta epaitu biherrenien eta estereotipo horretatik pixka eta aratau juten,
eta ezagutzi benetan zer dauen realidadien, ez?